Ohituta gaude makinetatik ura ateratzen, edo freskagarriak, edo opilak, litxarreria. Urruñako laborari bati antzeko makina baten bitartez barazkiak saltzea bururatu zitzaion. Pentsatu eta egin. Guk dakigula Euskal Herrian horrelakorik egin duen lehenbizikoa da gainera. Sebastien Furkat Urruñarra 2000 urtean hasi zen bere baratzean lanean, baina bere negozioa indartzeko duela gutxi ideia biziki ona izan zuen. Zer erosiko duzu beraz? Erosiko dut kuia, pastanarriak eta porruak. Eltzekari on bat egiteko. Edo zoin urdutan etortzen altzida bilat, baduzu autua denetan, zukiten duzu zure otarrea, edekida, eta badut kuia on bat, freskoa, goizuntakoa, porruak eta pastanarriak. Porru salda bikaina egiteko. Eltzekaria egiteko arratsuntan. Azalorea, letxuga, arrautzak, kuia, tomateak, patatak, piperrak, denetarik. Bai, hori da, hemengo berezitasuna, da produktu freskoak dituzula sasoinaka. Bizpairu aldiz egunean zer pasatzen dira kutsak betetzeko, beraz arratseko behatzeak edo amarrak arte ere etortzen altzira bilkura baten ondotik edo lanaren ondotik edo... Tomatea, 3 euro kiloa, presionaldetik Maritxu, ez dakit, zuretzat ongi da? Niretzat, gerrateko ez dut sekulan konparatu saltegi batekin, zenta niretako importanteena da hemengo kalitatea izatea, hemengo gazteak eta laguntzea. Hementxe, Ipar Euskal Herriko lehen barazki makina, Urruñan dago, beraz, barazki behar baduzue, etorri honat.